Arratzaldeo, Xabier Bajo, arratzaldeo dan hori. Bueno, badakiguzu zeu errealeko jarraitzaile sutzua zaitugula, eta gian reportaje honek min pizkat emango dugula, ezta? Baina hau zela kontua geu goia zela Errekopako finalera. Eta ez esan estenik politxa, Bilboko erdialdeko gozo dendek prestatu dituzten erakusleioak. Atletik! Ieu! Zu pizka legoi antza bau, kasue? Ba, bueno, guk bizkarran aukeratu dugu zonek, bene kamiseta bate indogu, hori fondan, aprobetarta hone barriek dauzenak oine modan eta, da horrekin egin dugu hau tarta hemen ikusten duzuena, eta honek beste pastelak, baiten dugu be, hemen ikusten duzu moduen, da bizkotxo bat hori red velvet, bizkotxo barri bet da gero deko mailukien mermeladea. Atletikeko goxoak dira hauek, eta sekulako indarra ematen dute. Atletik! Ieu! Atletik! Ieu! Gero betiko Karolina ere badu, gausta? Hori bai, hori da gure klasikoa, hori da Karolino betikoa, zuri gorria, egin dugune, eta bueno, bera merengea bera da, eta bekoa da pastela, arrozeko pastel bat. Venga, Bilbo Kosmopolita, hementxe da, atletik mundu osoan, zabalean dabil, Está muy bueno, está muy rico, la verdad. ¿Por qué te ríes? Hau hemen egin dozuela da futbol zelai bat irudikatu, txokolatiakin, ezta? Eta bero hortxe jokalariekin. Hori da, honi txokolateagaz, jende askori guztiako gehiago txokolatea, eta horregaitik egin dugu honek beste aukera desberdina, ez? Atletik! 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 Ieup! Atletik! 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 Ezin da geratu. Atletik! Atletik! Beraz horrelakoa janda gero inor pozoindu ez da egingo, ezta? Ez, mesedez, pentseu ez. Gozoa, ez da? Mundiala dau. Está muy rico, la verdad. Está riquísimo. Erika, zeintzuk dira urrestalazu gozo dendaren proposamenak? Bai, daukagu gabarrak adibidez asko saltzen direla, daukagu ere kronutak, atletiken kolorekin, palmerak, kamiseta. Hori, venga, dana barrura. Venga, punta bakarrik ez, hori, venga, ala. Hori bai, atleti! Ieu! Atleti! Ieu! Un poquito, ¿verdad? No. Marokoti datoz, eskontza batera, baina bihotzean atletik eramango dute. Jesusen ama.